Tira, az gaitezen. Esan bezala, arrazoitzat hartu dugu Gabriel Arestiren heriotzaren 50. urte hurrena. Justifikatzeko testu bat irakurri nahiko nuke, goiza inauguratzeko. Bertolt Brecht poeta komunistaren poema bat da, Arestik esan zuen bera zela benetan eskritore, berak eman zuela eredu fasismoaren kontra egiten zuten idazle popularrei berak eman ziela eredu, Arestik idatzi zuen eta Oskorrik kantatu zituen, eta nik uste dut ondo datorrela gaurko egunean, gaurko eguna hasteko eta arrazoitzeko zergatik oroitzen dugun Gabriel Aresti. Esaten du, beinola pentsatzen nuen, garai urrunetan, ni bizi naizen etxeak eraisten dituztenean, ni eraman nauten ontziak usteltzen direnean, nire aipamenak izango dira oraindik besteekin batera. Goratu bainuen erabilgarri dena, nire garaian baldartzat jo zen ura, erlijioari aurre egin bainion, zapalkuntzaren kontra egin bainuen edo beste kausaren baten alde. Pertsonen alde paratu bainintzen, eta haren esku jarri bainuen guztia, haien alde bertsoak idatzi bainituen eta hizkuntza aberastu. Jokabide praktikoa irakatsi bainuen edo beste edozer dela kausa. Horregatik pentsatzen nuen, izango dira nire aipamenak, harri baten gainean nire izena egongo da, liburuetatik hartuta liburu berrietan argitaratuko da. Baina gaur, konformenago ahazten bada ere. Zergatik, aipatu behar da okina nahikoa ogi baldin badago, zergatik goratu behar da urtutako elurte berriak baldin badatoz, zergatik egon behar du iraganak baldin etorkizuna badago, zergatik behar du nire izenak aipatua izan. Orduan, Arestik ere esan zuen, ojala bere izena ez ziotela jarriko Bilboko kale bati, ondo dakigu kaleari izena jarri ziotela, eta institutu bati, euskaltegi bati, eta bar. Baina, hain justu esan izan dugu, ez dugula bere urte hurrena, bere oroimen huts bezala edo bere omenaldi huts bezala ulertzen, ez da bere izena gogoratzea bakarrik, beste artista komunistei dagokien bezala, bere ekarpena gora bera, bere izena ahaztea, segurazki ez zitzaiolako asko inportako, Arestiri. Baizik eta ez dugu iraganeko memoriarik eta huts bezala egin nahi hau, baizik eta uste dugulako Arestiren ereduak, Arestik utzitako ekarpen guztiak eta batez ere bere jarrerak eta bere ereduak, balio digula gaurkorako eta etorkizunerako. Orduan, horrekin hasiera emango diogu, gaurko jardunaldiari eta hitza emango diote Garaziri. Esan duen bezala, lehenengo hitzaldi hau, hitzaldi laburtxo bat izango da, sarrera emateko gaurko egunari. Hitzaldi laburtxo honetan saiatuko naiz Gabriel Aresti nor zen, aipatuko dut, simplea ematen du, baina hain simplea ez dena. Nor zen bere izena ezaguna baldin bada ere, eta errekonozimendu, bere izenak errekonozimendua jaso izan badu ere, bere izenarekin badauzkagu literatur sariak, institutuak, kaleak, hala ere nor zen bere figura ez ezagunagoa da, zer egin zuen ez ezagunagoa da, eta saiatuko naiz pixka bat hori kokatzen, eta batez ere bere ekarpena zein izan zen eta zergatik zaigun eredugarria gaur egungo Euskal Herriko komunistoi. Eta bukatzeko, egungo Euskal Herriko koiunturari begirada azkar bat egingo diot, pixka bat Arestiren kezkagai ere izan ziren gai nagusiei helduta, nazio auziari eta euskararen auziari helduta, begirada azkar bat, geroko hitzaldietan sakonduko delako kontu horietan. Orduan, pixka bat kokatzeagatik horrela datu biografikoak Wikipedian ere agertzen diren hoietakoak. Wikipedian agertzen da, gaztelerazko Wikipedian, Gabriel Aresti era un poeta y escritor español. Orduan, pixka bat Wikipediak esaten duenari kontrajartzera ere bagatoz errealitatea. Edo saiatuko gara behintzat. Aresti Bilbon berton jaio zen, 1923an eta 1975an hil zen Bilbon bertan.
Euskara ez zuen etxean jaso, bere gurasoak euskaldunak izandakoak, baina gerora erdaldundutakoak ziren, eta berak ez zuen euskara etxean jaso, eta bere kabuz ikasi zuen 12 urte zituela. Esaten da, adibidez, ikasteko Bilboko liburutegian aritzen zela euskal klasikoak eskuz kopiatzen, eta hala ikasi zuela euskara. 1957an Euskaltzaindian sartu zen, 24 urte zituela, eta ordutik aurrera bere obra hainbat liburutan dago, ezagunena Harri eta Herri izan daiteke, hainbat antzezlan, artikulu idatzi zituen, eta hainbat hitzalditan ere parte hartu zuen, horietako batzuk nahiko ezagunak dira, eta esanguratsuak batez ere gaur erabiliko ditugu bere aipu batzuk, hitzaldi horietako aipu batzuk. Eta Aresti kultur egitasmoen bultzatzaile ere izan zen, esaterako 1958an lehenengoz Bizkaiko bertsolari txapelketa egin zen, eta bera izan zen horren sortzaile eta bultzatzaile nagusietako bat. Hor esaten da, Alfontso Irigoyen eta bera ibili zirela Bizkaiko herri txikietatik bertsolari bila txapelketan parte hartzezaten. Bizka bat egungo bertsolaritzaren errealitatearekin guztiz desberdina, bila ibili zirela, eta arek ondo egiten zuela bertxotan, eta kanta zezakeela, eta gero, gazte belaunaldiei lagunduz jardun izan zen, eta berak sustatu zituen hainbat egitasmok gerora bide eman zien, gazte belaunaldiei sortu zituen antzerkitaldeak, aldizkariak, eta Lur argitaletxearen sortzaile ere izan zen, gerora adibidez Arantxaurreta Bizkaia edo Ramon Saizar Vitoria bezalako idazleei lekua egin zien argitaletxea, eta literatura marxistako zenbait obra lehen aldiz euskaraz atera zituen argitaletxea, esaterako Marxen Soldatapeko lana eta kapitala. Hori horrela datu orokorrei dagokienez, eta bere ekarpenari dagokionez edo, alde batetik euskararen estandarizazio prozesuan ere bultzatzaile nagusietakoa izan zen, ezinbestekoa izan zen bere lana eta bere enpeinua euskara batu baten sorrerarako, besteak beste Aresti izan zen hiztegi eta morfologia batu bat proposatu zituena euskararentzat. Horrez gain, euskarazko literaturaren modernizazioaren sustatzaile ere izan zen, alde batetik formaz eta bestetik edukiz, bai formaz aurreko molde kostumbrista eta tradizionalekin hautsi zuelako nolabait bere obrak, eta edukiz ere bai, euskara lotu zuelako gizarte urbanoarekin eta langile klase modernoaren egunerokotasunarekin. Bai, euskararen iruditegi nekazal munduarekin soilik lotutako iruditegi batetik, edukialdetik salto handia suposatzen zuen, Arestik nola lotzen zuen hiriarekin, proletalgo urbanoarekin. Eta horrek nolabait literaturan egin zuen ekarpen horrek gazte belaunaldientzat edo belaunaldi berrientzat ere nolabaiteko eredu bat edo sortu zuen. Eta gero ekarpen ideologikoa, bereziki interesekoa zaiguna, hainbat gai polemizatu zituen, Wikipedian baita jartzen du, que era un escritor muy polémico. Hainbat gai polemizatu izan zituen publikoki, eta ekarpenak egin zituen bere iritziekin, bai, garai hartako testuinguru kultural eta politikoan parte hartuz, batarekin eta bestearekin eztabaidatuz, eta parte hartze horietako asko gerora aurrekariak izan dira Euskal Herriko pentsamendu sozialistarentzat. Orduan, hori zen Gabriel Aresti, baina zertzenetik zer jaso dugunera alde handia dago. Ikastetxeetan ere euskara eta literatura irakasgaian landu izan dugunok edo duzuenok Gabriel Aresti nortzen, pixka bat nahiko desitxuratuta agertzen da, ez?
despolitizatutako figura bat da, jartzen du beti, gai sozialak landu zituen idazle bat izan zela, poesia sozial eta kritikoa egin zuela, ez dakit, orokorrean bere, ez dakit, kritikoa izango balitz bezala, edo gehienez ere jartzen duena askotan da, ideia sozialistak zituela, jartzen du, kera izan zela próximo al socialismo, hurbiltasun bat edo zeukala, baina gero irakurtzen dituzu esan zituenak, eta hurbiltasuna baino argi eta garbi adierazten zuen bere posizio komunista. Aresti sozialista zen eta ideologia sozialistak jartzen ditu bere obraren eta pentsamenduaren oinarriak. Hau da, ezin da ulertu Aresti bera nortzen eta bere obra ezin da ulertu ideologia sozialistatik bere izita. Hori, esaten dute gai sozialak lantzen zituela, baina Aresti izan zen sakonki kritikoa eta politikoa eta gizarte eraldaketa helburu zuen eta gizarte eraldaketaren beharraz eta borrokaren beharraz esplizituki hitz egin zuen behin eta berriz. Esaten dute, zenbaitek esan izan dute humanista zela, beti gizona gora eta bera zebilelako, adibidez esaten duenean beti paratuko naiz gizonaren alde, baina berak esaten duen gizon hori edo gizaki hori oso gizaki konkretuari buruz ari zen behin eta berriz, klase izaera zuen gizaki bati buruz ari zen behin eta berriz, gizaki zapalduaz, klase sozial zapalduko gizakiaz, nekazari deserrotuez eta proletalgo urbanoaz ari zen. Orduan ez gizakia orokorrean, bai, berak gu oso konkretu batetik hitz egiten du. Beste zenbaitek individualismoa ere egotzi izan diote, edo individualismoa ere ikusi izan dute bere ni poetikoan, edo ikuspegi moral hutsa bere egiarekiko enpeinuan, ez? Egia gora eta bera zebilen, eta batzuek ikusi izan dute ikuspegi moral hutsa, baina bere egiaren kontzeptua ere oso egia kolektiboa da, auzi kolektibo bat da beretzako egia eta klase izaera duen egia batez ari da, adibidez. Esaten duenean, nik ere badut nire egia eta bankero jaunarenak bezain bat edo baino gehiago balio du. Bai, ez da bere pertsonalki bere egiari buruzari ulertu daitekeen bezala. Eta gero, ohikoena da, bere figuraz hitz egiten denean gaur egun, abertzale huts edo euskaltzale huts bezala hartzea Aresti. Eta hori nahiko paradoxikoa da, bizi zen artean behin eta berriz egotzi izan zitzaiolako espainolista izatea, erdaldun izatea, hor bere aipu bat dago esaten du. Nik ere 11 portaera zikin suportatu beharrukan dut. Ene euskalduntasuna dudan jarri dute publikoki, nortzuk eta letek eta txillardegi berak ere. Bai, orduan hor ikusten dugu, pixka bat errepikatzen den zerbait dela, Euskal Herrian gaur egun ere komunistoi hainbatetan gertatu zaigun bezala, espainolistak izatea egostea, eta oraindik ondo dakigunez, gertatzen zaigun bezala. Zergatik hartzen da Aresti euskaltzale edo abertzale huts gisa. Ez dakit, batzuetan ematen du historiak nahita borratzen dituela kapitulu batzuk, edo pertsona batzuk borratzen ditu, edo pertsonen izaera borratzen du, baina historia bera horrela abstraktuki esan da, ez da hori egiten duena. Kultura nazionalak beti jotzen du bazterketa eta integrazio dinamiketara. Ze esan nahi dut honekin. Posizio komunista oso deserosoa da, burgesia txikiaren kultura nazionalean, oso deserosoa da batasun nazionala hausten duelako. Eta batasun nazionala hausten du burgesiaren proiektuaren aurka egiten duelako posizio komunistak, eta nolabait batasun nazionalaren azpiko klase gatazka agerian uzten duelako. Bai, zenbatetan entzungo genuen, hemen datoz komunistak beti gerraren bila, ez, Euskal Herritar guztiok eskutik emanda zoriontsu izan alko ginatekenean. Orduan, nolabait hausten du batasun nazionalaren ideia horrekin, eta hor, kultura nazionalean
bi aukera gelditzen dira. Edo figura hori baztertzen da kultura nazionaletik espainolista eta bar izendatuta, edo integratzen da hain justu despolitizatuta. Posizio komunista hori eskutatzea delako kultura nazionalaren parametroetan sartzeko modu bakarra. Eta hori da Gabriel Arestirekin gure aburuz gertatu dena. Hau da, bizitzen artean bereak eta bi entzun behar izan zituen erdaldun eta espainolista izan omen zelako, eta orain badirudi soilik euskaltzalea izan zela, ez? Eta pixka bat hortik. Gero, adibidez nire aitaren etxea defendatuko dut, izan da bere hitzik ezagunenak dira, eta hori aldarri nazionalista gisa ere ikusi, ere ez, uste dut aldarri nazionalista gisa ikusten dela orokorrean, pentsa, Roberto Bakerok erabili zuen, Espainiaren ustezko islamizazioari buruzko tuit batean erabili zuen hori. Imaginatu ze puntutaraino iritsi garen, ze despolitizazio eta desitxurak eta puntutaraino iritsi garen. Baina, Euskal Herrira etorrita ere, nolabait aldarri nazionalista moduan hartzen da, baina Arestik argi esan zuen zeren kontra defendatuko duen etxea. Lukurreriaren edo abariziaren kontra, justiziaren kontra, hau da, klase izaera argi bat zuen bere mezu horrek, eta klase zentzua kentzen zaio mezu horri, zentzu soilik nazionalista batean irakurtzen bada. Egia da, Arestik elkarlana bilatu zuela eta elkarlana egin zuela hainbat kultur egitasmotan, Euskara Batuaren auzian eta bar, baina elkarlan horietan ere beti bere posizioa argi mantendu izan zuen. Sekula ez zuen eskutatu bere posizio komunista. Are gehiago oso esplizitua izan zen. Eta egia da, Euskal Herriaren eta Euskararen askapenaz pentsatu zuela, baina beti pentsatu zuen pentsatu zituen auzi horiek ikuspegi sozialista batetik. Beste aipu bat irakurriko dut. Esaten zuen, Euskal Herri libre bat nahi dugu. Herrien kontzierto internazionalean leku bat, toki prestu eta oretsu bat deseo diogu guta zerditu zen herriari. Baina kontuz, herriaren libertateak berekin bere seme guztien libertatea ekarri behar du. Eta gero dio, Euskadiren libertateak Euskaldunen libertatea erran nahi du. Eta ez jabe aldaketa soil eta huts bat. Euskaldun langileak kontsolamendu barregarria edukiko du, baldin bere esplotadorearen euskalduntasunarekin kontsolatzen bada. Orduan hori da, hortik pentsatu izan zuen Euskararen auziaz eta Euskal Herriaren askapenaz, baina posizio horretatik, ez? Orduan, guretzat Arestiren ekarpen horietatik, guk eredu bat ikusi dezakegu. Eredu bat Euskaldun marxista batena, berak zioen bezala hil arte Euskaldun eta marxista izango zela, eta Euskaldun marxista baten eredu bat, burgesiaren proiektu nazionalari men egiten ez diona, Euskararen defentsa balore unibertsalekin eta borrokarekin lotzen dituenarena, eta Euskal Herriaren askapena, langile klasearen askapenarekin, eta klaserik gabeko gizartearekin lotzen duen baten eredua ikusten dugu Arestirengan. Eta berak oso argiki zioen hori gainera. Eta gero beste ikuspegi, agian etikoago batetik ere, ausardia eredu bat ere ikusten dugu beragan. Eta gainera baliagarria zaiguna askotan guri ere, egozten ari zaizkigun hainbat gauzetan, nekagarria da, ez? Baina ausardia eredu bat ikusten dugu Arestirengan, bazterketa saiakerak eta polemikak gora bera, beti bere ideiekin kontsekuente izan zen pertsona bat izan zelako, eta egia bat esateagatik bere izena Euskal Literaturaren urrezko horrietatik kenduko badute ere, inoiz, inola, inon, isilduko ez dela zin egiten duen baten eredua ikusten dugu. Eta eredu hori bereziki beharrezkoa zaigu gaur egungo egoeran. Eta orduan, orain egingo dut horrelako begirada azkar bat, lehen esan dudana, egungo Euskal Herriari edo begirada azkar bat.
Aresti hiltzenetik 50 urte pasa dira, eta urte muga horrek bat egiten du Franco hiltzenetik ere. 50 urte pasa direla. Eta orduan, ordutik ona Euskal Herria nola aldatu den, Euskal Herriaren askapen mugimendua nola aldatu den eta nora iritsi den, pixka bat aztertu beharrean gaude ez. Guk ikusten dugu Euskal Herrian nazionalismo iraultzailearen fase historikoa itxita dagoela. Eta itxita dago aurreko ziklo politikoko proposamen politikoa gaur egun integralki inork ez duelako ordezkatzen, baina are gehiago ziklo hartako alderdiak eta antolakundeak ageri zaizkigulako estatu egituretan guztiz integratuta edo desartikulatuta. Eta estatu egituretan guztiz integratuta dauden horiek agertzen zaizkigu, bai Espainian PSOE-ren gobernuaren babes garrantzitsuetako bat izaten, eta Euskal Herrian Euskal nazionalismo burgesarekin eta bere alderdia den PNV-rekin erabateko harmonia zoriontsuan, praktika politikoari dagokionez, erabateko harmonia zoriontsuan. Bere egunean Euskal Herriaren askapen borroka gidatu zuen mugimendua, orain alderdi batean bihurtu da, nazio auziaren ebazpena Espainiako estatuaren baitan konpetentzia batzuetarako autonomia gutxiago edo gehiago izatearekin lotua balego bezala jarduten duen alderdi batean. Eta horrari zaizkigu orain Bildu eta PNV autonomia paktu batez hitz egiten, ez? Bilduren lidergopean, pixka bat, horri dagokionez. Autonomia paktu batez hitz egiten, guk iruzur autonomistatzat daukaguna. Iruzur autonomista bat, zeinak Euskal burgesiaren eta klase ertainaren privilegioen edo ongizatearen mantentze bat duen oinarri gisa, zeina ezten kontraesanean bat ere sartzen burgesiaren interesekin, Confebasken interesekin, esaterako, Otxandianok aste honetan bertan esan duen bezala, inork ez baitu nahi prozesu independentista gatazkatsu bat. Eta iruzur autonomista bat, zeinak ez duen Euskal langileriaren autodeterminazioa egikaritzeko ez asmorik, ez bide horririk. Batetik, proletalgoa beraien proiektu politikotik kanpo dagoelako, eta bestetik eta batez ere, Euskal langileriaren despolitizazioan agente aktibo direlako alderdi hauek. Eta hori da, batez ere, langileriaren antolakuntza eta beraz autodeterminazio eskubidea egia bihurtzeko oztopo nagusia. Eta ja, autodeterminazio hitza bera ere, bihurtu dute aberri egunetan ateratzen dute horrela hautsak entzen diote eta ateratzen dute aberri egunetan elementu erretoriko eta folkloriko gisa. Orduan, gure ustez iruzur autonomista hau termino historikoetan erregresio handia da. Ez dakit norbaitek sinistu dezakeen benetan PSOE-ren eskutik aurrerapenen bat etorriko dela autodeterminazioari dagokionez. Eta erabateko integrazio egoera honek gainera, horren eskutik ere badator Euskararen galera eta Euskararen ofentsiba adibidez. Oposizio argirik ez dagoelako. Praktikoki horri kontra egingo diona, ez? Eta gero hortik kanpo badugu Euskal Herrian zabaltzen ari den, naiz eta oraindik jende gutxi bat den, baina zabaltzen ari den halako biraketa erreakzionario bat zenbait sektore euskaltzaleren partetik, jende bat, inmigranteak arazotzat dituena Euskararen biziraupenerako eta nazio auziaren ebazpenerako. Eta esan bezala, jende honek oraindik gorputz organizatibo handirik ez du, baina ideologia hauek oso erraz zabaldu daitezkeen testu inguru batean gaude. Azken hilabeteetan seinalatzen etorri garen moduan, eta orduan bereziki adi ibili behar gara eta horri aurre egiteko tentuz ibili behar gara. Orduan Euskal nazionalismoaren baitan topatzen ditugu alde batetik Espainiako estatuan integratuta autonomia kuota batzuk eskuratzearen bidez Euskal Herritar guztiontzako ongizatea
zine egiten diguten alderdiak, enpresarien eta oro har burgesiaren interesekin inongo kontraesanik gabe, prozesu gatazkatxuri gabe. Eta bestetik, dauzkagu hortik kanpo gelditzen direnak, nazionalismoaren baitan, pixka bat hortik kanpo gelditu direnak eta nazio askapen mugimenduaren kondarretatik, euskaltzaletasunetik eta nazionalismotik nolabait diskurtso erreakzionarioa bereganatzen eta plazaratzen ari direnak. Orduan, honek urgentzia politiko bat, nazio auziaren ebazpena eta euskararen defentsa proiektu emantzipatzaile eta unibertsal batekin lotzearena, proiektu komunistarekin lotzearena. Eta ja bukatzen noa, ez dakit, ondo da nabilen, bai, bueno, bukatzen noa, horri lotuta, guk ere, bueno, Arestik zine egin zuen, hila arte euskaldun eta marxista izango dela, eta guk ere euskaldun eta marxista bezala, euskaldun eta komunista bezala, apustu argi bat egin behar dugu, edo egin beharrean gaude, alde batetik, euskara bultzatzeko, horrek esan nahi duen guztiarekin, eta batez ere norabide zuhur batekin, euskarak bizitzako funtzio orotarako balioko badu, soilik izango delako posible, haren balioa, hizkuntzaren balioa, bere errentagarritasunaren araberakoa ez den gizarte batean. Zentzu horretan beharrezkoa da, gure ustez, euskara politizatzea, eta euskara politizatzea diogunean, diogu euskara proiektu irautzaile bati lotu behar zaiola, haren balio unibertsala aldarrikatu eta babestuko duena. Nolabait, Euskal Herrian euskara izan dadin, boterearen aurkako oposizio mugimendu iraultzaile baten ezaugarri kulturala. Eta bestetik langile klaseak bere osotasunean eta Euskal Herri osoan euskaraz bizi eta ikasteko baldintzak defendatu behar ditugu. Bestetik Euskal Herriko langile klasearen autodeterminazio errealaren aldeko borrokan jarraitzeko apustua ere egiten dugu. Guretzat horrek esan nahi baitu langileriak bere eskutik eta alde bakarrez boterea hartzea, lurraldearen gainean, ekoizpenaren gainean, eta orokorrean gizarte antolaketaren gainean erabaki ahal izan dezan. Eta hori bermatzeko nola ez, hori ez da posible bakarrik gure mugen barruan egitea, eta hori bermatzeko beharrezkoa den prozesu internazional bat bultzatzearen beharra dago, eta horretan gure apustua egiten dugu, eta horretan borrokan jarraituko dugu. Eta bukatuko dut, Arestiren beste aiputxo batekin. Hau da, bai. Zeren bestela, ene euskal kide bihotzekoak Finis Baskoniae, gureak egin du. Euskal Herriarentzat gertatzen baldin ez bada produkziozko medioen sozializazio egiazko eta efikaz bat, propietate pribatuan soroki irauten baldin badugu edo harentzat ordegarri faltsuak bilatzen baldin baditugu, kooperatibismoa edo kogestioa diren bezala, herriak engainaturik ikusiko du bere burua. Ederki konprenituko du bere burrukarekin jabe aldaketa bat baizik ez duela lortu, eta intziriaka, aieneka, handika, negarrez, tristuraz, kexu iraunen du bere eskubideak kunpliturik eta aitorturik ikus ditzan arte. Honekin bukatzen dut, eta besterik gabe, hurrengo hitzaldiekin uzten zaituztet. Eskerrik asko.